Ni Gasteizera etorri nintzen, itzulpengintza ikasteko. Lehenengo filan dagoen hori, ikaskide zen tarteko. Baina ikasketak eta parranda, bateko eta besteko. Parlamentuan ere bekadun, ia enuen usteko. Ea gaur ere pasatzen dudan, orduan bezain ederto. Orduan bezain ederto. Tiranik ere badaukat nigan, hiri honek dun itzala. 7 urtean izan nintzaion, zerbitzari funtzionala. Beste 16 pasatu dira, joan nentzenetik aibala. Eta pentsatuz neri pasazait paradoja mundiala. Udaletxea utzi nunean, lanean hasi nintzala. Lanean hasi nintzala. Desafioa hasi dadila, eta honenak arrazoi. Bertzotarako lagun bezala, Gasteizko bi ikasle hoi. Bertzo trampata hauteskundean, horbi konparazio loi. Txapeldun handi bidauzkagu hor, Zapatero eta Rajoy. Moderatzaile etorri naiz ni, Ilunabarron guztioi. Ilunabarron guztioi.